Errefuxatu en krisia hain agerikoa den garaiotan, Olimpiar Jokoetan ere bada albisteri gai horri lotuta. Euren herrialdetako gatazketatik iesi doazen errefuxatuak izanagatik ere, Olimpiar Joko hauetan beren kirolgaitasunak erakusteko aukera izango baitute 10 atletak. Ego Sudango 5 korrikalarik, Siriako 2 igerilarik, Kongoko 2 judo borrokalarik eta Etiopiako maratoilari batek osatuko dute taldea. Eta beste edozein herrialde bezala arituko dira Rion. Nazio Batuen erakundeak errefuxatu izaera onartu izana eta lehiatzeko gaitasuna. Baldintza horiek lehenetsi ditu nazioarteko olimpiar batzordeak taldea osatzerako orduan. Talde bat ere izango dute bidelagun, logistikari, teknikari eta entrenamendu fisikoari lotutako beharrak, ase eta laguntza eskainiko diena. Hainbatek ezin izan dute beren herritartasuna ordezkatu olimpiar jokoetan. Errefuxiatuen izaeraren izenean lehiatzeko aukera baina, aurrez inoiz gertatu gabeko zerbait da. Mundu osoko errefuxiatuei itxaropen mezu bat helarazi nahi diegu, azaldu du Thomas Bach nazioarteko olimpiar batzordeko presidenteak, eta gaineratu beste taldeen tratu bera jasoko duela. Brasilen itxaropen mezu errefuxiatuei, ea ozeanoaren bestaldera ere iristen den.